zaitut nik jantzi.
eta eseri denok. Barkatu berandu birizia, gatinaren bila nabil. Ni aspalditik hemen zen eman, Hasi behar aldugu bilerarekin. Kira da maletak ustutza. Eraman genuen ez beste dena agertu da. Gaztarik arrarena sostengarri batzuk. Auskalo zeinenak diren. Nik zer dakitan handik hor maletat artean. Isituko altzarete denok, nire estera doa eta dirua patata da, dirua falta da eta edo zer, zedo zer egin behar dago, egon behar dago. Kepa, lasaitu zaitez eta ondo hitz egin. Bestela ez gara ondo konponduko. Nik ulertu diot, zu zer ulertuko zenean? Nik ere ez dakiz zer esan dudan eta. Nik uste dut esan duzula. Dirua patata da eta zedo zerrein beharra dago behorra mantentzeko. Behorra, saltxan, patatekin, non? Ni beti jatiarekin pentsatzen, aztu ala berretik benen agorela Aurelio. Akordatzen nahi zer esan dudan. Dirua falta da eta zerbait egin beharra dago egoitza hau babesteko. Bestela bota egingo dute. Hau, salbatua gaude. Ideia bikaina, hemen azartzen da. Oso polita, ona joan behar dugu. Zaua duzu behingoz esan beharrekoa, pello. Begira, hau izugarrizko ideia da. Izugarrian da pasako dugu, izugarrizko ideia da. Esan nahi duena da, revista izeneko lehiaketa bat omen dago. Eta irabaztearentzat dirutza handia irabazten omen da. Nik ere horiz esan behar dagoen. Zubain azkarragoak ikusi alduzu. Osea, Agustin, esan aduzu esan beharreko guztia. Ez da gira txara, baina zer programa klase gaudi? Argi eta irakurri guen horrek ulertuko duzu eta. Aukera hau ezin da galdu. Egoitza dago jokoan eta. Bueno, bukatu da. Revistako zuzendariari deitzera noa. Izeneko zuzendari delako hori. Egon, beste aldeta. Barkatu atzerapena. Badakizue, oraingo errepidetan trafiko handia izaten bai da. Zaitez laritu, gu oso lasai gaude eta. Bueno, guazen arira. Atzoko gunkarian zegoenez, negarbista, barrebista izeneko programa bat omen dago. Eta diru asko irabazten omen da. Eta zuek, zerterako behar duzu horren beste diru? Aizu, bebretzat hobeto, zarretxerik gabe ez geratzeko da. Ondo da. Ez da arratzen akara. Gainera, oso guzturenago zarret parte hartzen dutela. Eta gu joan algaitezke programa horretara, Por supuesto que baiet, nola ez ba. Bueno, joan gaitezke, esaidazu ezten grabazioa. Bihar bertan, bihar